zona bat erregulatziak eta bestiak ez arazoa trasladatu zezakeela eta seguruna trasladatu duzuna. Bertaziteken edo ez, baina bintzat gure ikuspuntua zen arazo hori beste leku bat eramateko arrisko handia zegoela. Eta orduan, azken momentu batean batzordetan ikuste zen hor nola baiteko punto muerto batea jatu ginen, eta azkenean, momentu batean, batemateko komentatu zuen, eta, bez neurri batzuk eta hartzen badina ditugu eta ikusita, arazo teknikoak han eta hemen daudenak eta horiek, konponbide adostu eduki dezaketela, zergatik ez dut esploratzen, nola bait, poligonua ere arautuaz, zergatik ez dut esploratzen akordiorako biderik, eta guk guanti hartu gendun, eta hori izan zen proposamen trukaketa bat, gobernuaren eta EH Bilduren artetik, hasierako proposamena gobernuak egin zuen, eta egindako proposamen horretan bai ikuste zala poligonua babestu behar zala, bai ikuste ziala beste autokarabanentzako zonak, ze zona izango zian disuasio joak edo, baita ere parte hartze prozesu bat ere aurre ikuste zen. Hori lehen pausu bat izan zen, gure kontraproposamena, eta hau dana izan zen, bukerzpana aztebeteko kontu bat edo ez, gure kontraproposamena izan zen, alde batetikan, insistitzia, froga modura zala orten goren gortia, igual dia matizak, baina, gauza negoziazio eta matizak ere importanteak izatea. Froga modura edo ulertze zala lehenengo lehenengo ekimen hau, baita ere, poligonua nahi gendun nola bait, naiz eta ez ordenantzan arautua egon erregulatuta bezala izendatzia, baita ere matiz kontua edo izendapen kontua, autokarabanentzako proposatzen gendun, hemen parte hartze prozesuan ikusi izan bezala, o adostu izan bezala, Santilloko Guasko Rondoko eta San Miguelea iotzeko aneskerrian dagoen aparkaleko hori, eta gero, proposatu gendun parte hartze bilera horietan nola ikuste gendun hau, lehenengo froga bezala, balorazio egindakoan eta horren hortian berriz ere dano bildu eta ikusteakoen zer egin zan ondo, zer gaizki eta zer hobetu ziteken, dana izati eztabaidagai, berriz ere, dana izati eztabaidagai, arautze aldia bea, eremuak, baita ere ordainketa bai edo ez, guk importantzia ematen ginen eta ematen ditugu, bilera horietan, herritarrak bilduta, erabakitzeko ahalmen hori edukitzea. Eta proposamenak emateko modu aktiboan aukera eukitzeari. Eta gero, proposatu dut baita ere, parte hartze prozesu hori, nola bait, bermatzia, herritarrak ere, hor aurrera eraman parte hartze prozesu hori, aurrera eraman duen lan mailan herritarrak ere egotia, eta ez bakarrik batzorde tekniko politikoa, baizik eta ere herritarrak. Orduan, ikusten duzuenez, bi foko importante izan dira guretzako, gure uste lortu dianak akordio honekin eta bultzatu gaituztenak ordenantza honi baiezko ematea. Alde batetik, esan dezakegu nola bait poligonuak erregulatzen dela edo behintzat babes neurri importante batzuk hartzen diala eta etorri ziteken, ez dakit etorrikoan edo ez, baina arazo hori nola bai saiesteko babes neurri batzuk hartzen dira eta beste aldetikan ziurtatzen da datorren urtean balorazio egiteakoan eta parte hartze prozesu hori eraginkorra izatea, metodologia ere zehaztu da akordio honetan ikus dezakezuetez, metodologia plan estrategikoan erabilitakoaren antzekoa, taldeka eta gaur konkretu batzuen inguruan erabakiak hartuaz eta azkenean bi gauza nagusi horiek ziurtatuta eta arazo tekniko konkretu batzuk gure ikuspegia diferenti izanagatik ere adostasun
adostasun batean jatu gaitezkeela ikusita, azkenean hor dezuen akordio hori baita ere, azkenean erabaki duen, adostu duen ordenantzari xedapen gehigarri bezala, disposizion adicional bezala gehitzia, eta orduan, datorren urtean, hori izango da pixkat gure erreferentia, horrengo urtean bigarren zonari, poligonoko zonari ekiterakoan, lanari ekiteko hori izango den nolabait bide horria markatuta. Eta baita ere, kontutan hartu, guk batzordean nahi gainean jarri genuen proposamenean bai zeudela poligonorako eta neurriak eta proposamen teknikoak, eta hori ere pentsatzen dugu, horren urtean horrei gertzerakoan nahi gainean nengo diela eta kontutan izango diela. Danon artean, eta berriz ere azpimarratu nahi dut, importanti izango da jendeak parte hartzia, jendeak bileretara joatia, maietan aktibo izatia, eta izan daitezken arazo guztiak eta problema guztiak aurre ikusten laguntzia. Horrela, akatzak alik eta gutxi.